Primeran, Bebi, 107 txikitako testu liburuak. Nik gogoan dut nire ikasle garaiko ikastolako liburuak zirela ikastolen elkarteak argitaratzen zituen testu liburuak, eta liburu ez baino gehiago gogoratzen naiz, liburu hauek ekartzen zituzten kaset batzuekin, kaset horiek irratsaio batzuk zituzten grabatuta, Axelko irratia izeneko irrati bat ere bazen, testu liburu hauek sortutako fikziozko irrati moduko bat, eta irratsaio haien bitartez saiatzen ziren guri zenbait eduki modu interesgarriago batean edo erakusten, eta oso ideia ona iruditzen zait, hori gaur egun ere aplikatzeko modukoa. Niko gogoratzen ditut Zipristin irakurgaiak izaten ziren, eta Miru eta Mara protagonistak gogoratzen ditut, fantasmatxoak, eta naturzientzietatik berez kuskuz liburua gogoratzen ditut. Niko gogoratzen ditut horrelako liburuxka fin batzuk, ziren oso handiak, txikitxoak ziren, eta tortzen ziren olako zorro urdin baten sartuta, olako pilo bat. Gu txikiak ginen, eta oso politak iruditu zitzaizkogun lehenengo egunean, baina gero kutxa horretan bertan geratu ziren guztiak, eta ez genituen apenas erabili. Banik gogoratzen dudan artean behintzat esango nuke 7. maila arte, gaur egungo DBH-ko aurreneko maila izango litzateken hortar arte, guk ez genuela bat ere libururik erabili, testu libururik ez genuen, eta gainera gogoratzen naiz ondoko ikastetxetakoei parre ere egiten geniela, ara ze motxila handiekin ibiltzen diren. Nik Amara Berrin ikasi nuen Donostian, proiektua aitzindaria zen, eta guk ez genuen libururik erabili, esandakoa 7. maila edo gaurko DBH-ko aurreneko maila arte. Ni 80ko hamarkadako OHO garaikoa naiz, eta orduan gogoratzen dut erabiltzen genituela Saioka izeneko liburu saileko testu liburuak, urdin bat gogoan dut, ezakitzen natura edo gizarteari buruzko liburua, eta beste bat zegoen beste kolore bateko, ezakik gorria zen edo berdea, hori ez dut oroitzen, eta baita beste liburu sail bat aurkitzen izenekoa, horiexek etortzen zaizkit burura.